Arratsaldeon denori eta ongi etorriak. Bildu, poztu. Laskorain ikastolak 40. ikasturtea betetzen baitu. Irakaskuntzan euskaraz bizi, komunikatu eta gozatu nahi genuenok elkartzen hasi ginen Tolosako ikastolaren alde. Talde oso ona, berezia. Sekulako gozamena izan zen, talde horri erakutsi ahal izatea. Begoña Arratezan gure andereño. Euskalduna, ikastolaren nolabait ispiritua ordezkatzen duen personetako bat, ez? Goatzen naiz, Ramaiana irakurtze zigun eta negarra teatzen zitzaion. Eta ni emozionatu iten nintzen behakin. Tratatze zigula bere umeak izango ginake bezala. Lehenengo urte horietan beti garrantzitsua da halako jarrera oso umekiko, jarrera oso sensible izatea. Eta nik uste dut hortan behintzat Begoña Arrate oso ona izan zela. Baina baita ere bazekin zorrotza izaten. Nik uste dut lehenengo penkoa beak jarri ziala merezita. Erakutsi ziguna oinarrizko irakaskuntza eman ziguna, baino abestiekin, jolasekin, beti zeukan irrifarrea ahoan. Orduan etzinean konturatzen, ez da, baino behar bada, pixkat, erdi klandestinitate hortan nola geunden, beti haren aurpegi izaten zen, segun eta noiz etortzen zen, eta zein eta etortzen zen nola egon behar gendun, eta... Poza, transmititzen zula, ez dakit ez inoiz gogoratu hola, ez dakit, aurpegi zorrotz edo ez dakit, autoritario batekin norbait esan da, ez da, aginduak ematen edo bronka botatzen, edo beti, bueno, bere irudia, buruan dokatena oso irudia atsegina. Agur eta ohore, euskaltzale adoretsua. Euskararen alde bogatzeagatik. Euskara, plazara, dantzara kortejatuz, noranahikoa bihurtuz. Guztion ondarea denaz gozatzeko mintzatuz.